Lazkauko jauntxoak Igartzako orubea erosi eta dorretxea eraiki zuen 13. mendearen erdialdean, hiribilduak lotzen zituen komunikazio bideak kontrolatzeko asmoz. Amabosgarren mendeko bandoen gudaren ondorioz, Igartzako dorretxea moztu egingo dute erregearen aginduz. Dorretxe honen aztarnak Igartzako jauregiaren aurrean ikus ditzakegu. Hamaseigarren mende hasieran, Maria López de Igartza andereak gaur egungo jauregia eraikitzeko agindu zuen. Eraikinak oin karratua dauka eta erdiko patioaren inguruan dago antolatua. Igartzako egitura osoa haritz egurrezkoa da eta beko solairuko kanpoko hormak harrizkoak dira. Sarrera nagusiaren arkuaren gainean Igartzako armarria kokatzen zen. Gaur egun zuloa besterik ez da gelditzen, baina Amezketako jauregi handiko armarri berbera izango dela uste da Igartzako Mariaren armarria. Egurrezko egitura ikusgarria dauka, garai hartako arotz maisu handien lana. Aipatzekoa dira bertako abe, zutabe eta txarrantxa. Jauregiaren barnean ikusten ditugun haritzezko zutabe handiak 15. mendean botatakoa direla uste da, eta moztu zituztenean 300-400 urte inguru izango zituztela. Goiko solairuan gelen banaketa troska harriarekin eginda dago. Mariak ospe handia hartu zuen inguruan. Hori dela eta jauntxoen aramentzako eskola bat sortu zuten Igartzan. Gela nagusian dauden orain dela 200 urteko grafitiak agian eskola honekin dute zerikusia. Mila 1986 eta 2000 urtean artean, Arantzadi Zientzia Elkartearekin eraikinaren inguruko beharrezko ikerketa eta dokumentazio prozesu lanak egin ondoren, Igartzako jauregia balioan jarri da. Urte osoan zehar, bisita gidatu ez gain, hainbat ekitaldi antolatzen dira Igartzako jauregian. Kontzertuak, erakusketak, enpresa bilerak, ekitaldi zibilak eta beste hainbat kultur ekintza.